Aupa, arratsaldeon, gaurko hitza borrokalariak, baina ez horrelakoak, Ze hauek aritzen dira kirolaren izenan edo, nor baino nor, ea zeinek irabaziko, plazer gutxi horrengatik. Baina bada beste borroka bat, David eta Goliaten artekoa, ezta, nolabait ere Davidek Goliati erakutsi nahi diolako, bera ere badela bera adina. Eta borroka horiek dira, hain zuzen ere interesgarriak eta gaur bilduko ditugunak. Halako xera izan zen, Amalurko gazteluan burutu zena, ezta? Bai, 500 urte ospatu eta ospatuari gara, hainbat ekitaldi izan dira ospatzeko hori ere, baina musikaren bidez gogoraraziko dugu bertan jokatu zena. Bertako epika, bertako balorea, bertako adorea, txikiak haundiaren kontra erakutsi izan zuena. Oholtzan, bertso munduan ere, halakoren bat oraindik emakumeek premio hori sentitzen dute, ezta? Eurek ere tokia dutela, finalean poztu ginen, inoiz baino emakume gehiago izan zirelako, baina emakumeak egotearekin nahikoa ez, eta horiek ze ikuspuntukin ariko diren ere, bada borrokan dabilenik. Borroka horretaz ere arituko gara, eta komunikabideen artean ere, txikiek nahikoa lan, haundien aurrean, eta orduan baldintza beretsuetan aritzen ez diren horrekin, laguntza ere gehiago behar ote duten. Hortaz erariko gara gaurko saioan, ze ikusten duzu eskaintza osatua izango dugula. Aurrena alegia Lur Barneanekoak etorriko zaizkigu, kantuan Amaiurkoa gogoratzeko. Bestetik, senyora, bertso eskola ere abian jarri dutela eta urari izango dugu, baina ekimenekoak ere hementxe izango ditugu, badakizue, ekimenez, herri ekimenez sortutako komunikabideen elkartean dela. Gure helbideak zeintzuk diren, gogoratuko ditugu, nola, latxarrien berri ere eman behar dizuegu, bai, badakizue hori lanbide bat badela, dagoeneko galdu dena, eta horretarako aitzakia gainera, emango digu kale izendegiak. Esandakoa orain bai, helbideak gogoraraziko dizkizuegu, baina bertan Txiolandian, badakizue gure traolik kutxunena itzokei dela, eta itzokei jarrita hori topatuko dugu, ezta? Aitatxo, zer da hau, Txigonen komuna, gora xamarrean dagoelako, eta besteak erantzun, rokodromoa baino rokadromoa dela. Esandakoa, gutxi Holandian, itzokei bekomarra EITB jarrita topatuko gaituzue, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta atariko hau borobiltzeko, gaur ze kantu aukeratu, David eta Goliat eta zari bagara, euskal musikan zeinek eskaini zien kantua bi pertsonaia hauei Zutagarrek, haren kantuarekin gaurko abiala. Euskal Herria korrika. Korrika edo lasai hori norberak aukera dezala, baina bai gonbidatuko zaituzte dela, zatoztela nirekin. Nora, Lur Barnera gonbidatuko nizkizueke, izan ere Lur Barnea izena duelako orain entzutera guazen bikote hau, baina beraiek Lur Barrura oraingoan ez, oraingoan tontor batera eramango gaituzte. Amaiurko tontorrera ze zinaztuko dugu, bertan epikatik asko izan zela. Gure epika, Lur Barnea, zuekin oantxe, aurrera. Zein auskorra den herri baten ametsa, eta zein irmoa bere borondatea, zelaian garaituek ez zuten amoreman, aukera baten bila azkena izan daitekena. Amaiur, amaiur, gure pikaren ikur, erresumari legialei betiko argia.
lagun, zazpizaldun, jakue belatz medrano aurrean, Amaiurko gaztelua berreskuratu eta etxai armadaren zain emeki gotortu dira. Amaiur, amaiur, gure pikaren ikur, erresumari lehia lei, betiko argia. Amaiur, amaiur, gure pikaren ikur, erresumari lehia lei, betiko argia. Behondaiztela, hortxe, Amaiur, gure epikaren ikur. Eta gutxitan bezala, gitarra eta alboka, biak uztartuta, helburu horixe bera, roka eta gure folka, gure tradizioa, biak uztartzeko asmoarekin sortutakoa baita Lur Barnea bikotea, edo bestela esan da, Aingeru Gorrotxategi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Eneko Benito, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik, eta gu historian atzera eramateagatik. Ze, hortik ere badu, ezta, pixka bat zuen proiektuak, batetik mitologiatik, zena ere hortik edaten duelako, baina historioa balorean jartzeko musika ere tresna bat izan daitekela, Aingeru. Bai, hori da, azkenean, bioke gatoz musika mundutik eta hainbat proiektutan egonak gara, eta, historia ere gauko dugu, eta pentsatzen dugu oso bide polita dela musikaren bitartez, gure historia ezagutaraztea eta horretaz ere, jendea ikastea, ez? Eta historia beti lotzen dugu zure bezalako instrumentuarekin, Eneko. Zorionez, garbi geratzen da etorkizunik ere izan baduela, ez da? Orain aldirik eta etorkizunik ere baduela, baina egia da lagungarria badela, ez? Alako doinu sarkor bat, eta ez, batez ere hau bezalako gerra eta historia garaiko kontuak eta aipatzeko. Bai, hori da, justo proiektu honetan, gainera, Aingeruk zeukan bere ideia alboka egotea, bai laguntzen du, ez da? Azkenean gure musikan beti da orain dela asko alboka presente egon da, badira urte batzuk galdu izana, baina justo horretako hildoetan eta musikan beti erakusten du gure oinarria, gure musikaren presentzia. Gariak 26 taldean, aritzen zara zu ez da, eta halako batean Aingeruk abisatzen dizu, behi da, pentsatu dut, eta orain ikusiko du Aingeru zergatik nolatan iritsi zinen ondori hortara, baina pentsatu dut batean roka eta folka, biak uztartu behar ditu da. Zer pentsatu zen zuek lehen golpe horretan? Bai, zuk esaten duzu moduan, garai hartan, orain ere bai, baina garai hartan banengoen Gariako eta 6 opera, eta elkar ezagutzen ginen orain zela urte batzuk eta komentatu zidan. Proiektu bat daukat, aurrera eraman nahi dut, alboka egotea nahi dut, eta pasatu zizkidan abesti batzuk, eta hasieratik ikusi nuen oso interesgarria zela, eta bertan alboka egon behar zela, eta aurrera egin genuen. Eta holaxe sortu zen Lur Barnea, Aingeru, ze zu ere etzara, geldik egotekoa, eta batera eta bestera, Alemanian urte batzuk eman, eta bertan, ikusi zenuen, alakoakan ere ohikoak zirela, ezta? Ze oker zanago erdiaroko jaialdi batera edo joan, eta esan, hauek egiten baldin badute zergatik, ez dut nik egingo, ez? Bai, oso esperientzia bitxia izan zen. Garai hartan hasi nintzen nire abestiak konposatzen, bakarlari gisa, gitarrarekin eta hotxarekin, baina behin lagun bateko konbidatua joan nintzen Königstein deitzen den herri batera, eta hor zen gaztelu bat. Oraindik ez dago guztiz deuseztuta, baina ikusten da gaztelu bat izan zela, eta hor antolatzen da urtean behin jaialdi bat. Orduan jendea joten da erdiaroz jantzita, produktuak saltzen, artisautza, eta gero janaria, oiaskoa, garagardoa, eta gero zaldun... Garai bateko basatia jenatzen. Bai, eta geratu nintzen txunditu, eta hango izan zen denboran 800 urte atzera egitea, baina baita ere erakarri ninduen musikak asko, batez ere oso perkusioa, gaitak eta oso lurrari lotutako musika, oso sustraiekoa.
Eta pentsatu nuen, igual hori ekarliteke gurera, eta nahaztu nola bait. Zuretzat ere aldaketa izango zen, ze ordura arte bakarka ohituta, ez? Hor bada jauzi bat eman beharra, ez? Norbera bere buruarekin badakizu, eztabaidarik eta ere gutxiago izaten da, konformatzen batzutan gure buruarekin nahiko lan izaten dugu. Esan zen, hasi behar dut hemen ere bidai lagun bat bilatzen, ez? Bai, oso erronka polita eta handia izan da, ez? Zuk esan duzun bakarrik ibiltzea, azkenean zu markatzen duzu denbora guztiak, noiz egin gauza bat, noiz beste bat, noraino konpromesua eraman beste leku batera, edo noiz gelditu, talde batekin desberdina da. Eta horre zagutu neneko Zoriz, Polonian gainera, horre jaialdi batean. Jaialdi biltzen zarete, Elizan topatu baino, jaialdietan bazpadare, zuek bai jakintze jaialditara joan, neko? Bai, gonbidatua garenean, normalean hor gaude beti. Bai. Eta horrela izen duten Lur Barnea izena jartzea. Eta izenak badakarkigu Lur Barnea, Kobazulo bat, Leize bat, diskaren azalean erala ikusi zaituztegu, Leize batean badu hortik, ez, mitologiatik ere. Bai, hori, izena batez ere mitologiatik hartu dugu, ez. Azkenan Euskal Herriko mitologia oso berezia da, oso bitxia, eta hor lur barnean azten da, ez? Azkenan ama lur eta oso mitologia lurtarra da. Eta izena polita iruditu zitzaigun, eta, azkenan beti izen bat jarri behar, eta askotan... Bakizu, kazetariak beti galdetzen dugula bat izenangatik, ez? Eta nondi dator izena? Eta ordan hori prestintzan behar izaten da. Bai, ez da reza. Eta gero beste da zeri kantatu, ez? Eta, karo, bestela azken aldian hona etorritakoek ere, asko kantatzen duten baitasunari, klasiko bat da, gero azken aldian pandemiak eta noraldarazi gaituzten ere bai, baina, karo, historiari kantatzen dion, minor gutxi da. Ze norberak normalean bere historiari kontatzen dio, ez? Askotan, bere propioa den historia txiki horri, baina ez duek historia handiari, guztiona den historia horri kantatzera baki duzue, nahi eta egindako autu bat, noski. Bai, proiektua bereziki hildo batzuk ditu, eta bata da euskaraz abestea, bestea da Euskal Herriko musika tresnak ere sartzea, eta hirugarrena da gure historia eta musika ezagutaraztea. Uste dute oso historia berezia, gogorra, eta kontatzeko modukoa dela, eta tamalez askotan ez duguna ezagutzen batez ere isilarazi gaituztelako, eta uste dut dela garaia modu honetan mintzat zer zabaldu alizatea. Halaxe da, eta Amaiurri kantatzen hasi esaterako, ez, justu urte hurrena ere borobila zelako, eta kantu bat beharrean 3 egin dituzue. Hau zer da, zer konta asko zenukatela eta besti baten entzerela kabitzen, eneko, edo... Bai, hortik doa, ez. Azkenan letrak ere angiruk egiten ditu, baina komentatu zitzaidan horrelako trilogia bat egitea, ze asko kontatu behar zenez, ezin ezkoa zen abesti bakar batean badena kontatxe. Orduan komentatu zidan trilogia bat egitea eta hemen ditugu 3 abesti. Ez da trilogia guk normalen literaturarekin edo zinearekin edo lotzen dugu, baina abestiarekin. Eta orduan, horrek zer esan nahi du, bakoitza independiente entzuteko modukoa dela, engeru, edo bat ordena ere ala behar duela, ze ez, epika, bada, epika, bestea defentsa, eta azkenekoa da memoria, ez? Hori da. Historikoki, defentsa, memoria azkenekoa izango litzateke, ez? Beste biak, azkenan ordenak berdin dio. Gai aldetik gauza desberdin kontatzen baitira. Ez da historia bat hirutan manatuta, baizik eta beste bakoitzak gertatutakoaren arlo desberdin bat lantzen du, arlo desberdin batetik ikusita da, ez? Hasieran entzun dugu epikarena, ez? Eta hor nolabait ere kantatzen diozue horri, epikotasun horri, guk atarikoan esan bezala, David Goliaten kontra nola aritu zen, ez? Nafarrak gutxiago izan da eta txikiago izan da ere, 7 egunez, aste betez, hor nola eutxi zioten, ez? Bai, hori da arlo epiko, ez? Azkenean herri batek bere historia, bere gertakari askotan militarrak epika genero bada, ez? Eta hor egin genuen dokumentalean Siskormenetak esaten du epika zela Kastelau pentsalariak esaten zuela epikak zela Espainiarren ezaugarri bat eta lirika uste ziola galegoentzat, ez? Orduan badirudi hori, epika azkenean kontatzen duela irabazleak, ez? Poteretsuak, eta lirika da hori gure zauriak minaskatzeko kontutxoak, ez? Eta guk uste dugunez eta azkenean Amaiurren militarki porrota izan zen,
oso gertakari handia izan da guretzat, kontuan izan da, memoriatik ze irakurketa egiten dugun, ez? Lehen borroka esan dugu, atarikoan ere, baina, karo, borroka baino gehiago defentsa, eta hori da, gero entzungo dugun beste bigarren kantu hori, ze defentsa zen, ez? Azken finean, kanpotik datorrenaren aurrean, guk gurea defendatu behar dugu, eta gero memoria, zeinen importantea den memoria, ze esan duzu, proiektuaren helburuetako bat ere badela, gure iragana balorean jartzeaeneko, eta alboka, pentsatzen dut oraindik ere, gaur egun, asko kalaxe lotzen dutela, ez? Garaibateko kontuekin, edo, ezagit, festa, erromeri, edo asko jota, goiz soinu dianekin, no? Goiztean esaten gaitun soinu sarkor horrekin. Hori ere, bai, baina bai, albokaren soinua da, azkenan entzuten dugunan, eta jende askok esaten du, aintzinako musika gure burura etortzen dela soinuaren entzuterakoan. Orduan, bai, oso ondo datorkio memoriari buruz hitz egitako momentuan horrelako soinuak egotea. Baina bai, izan zen gure musika tresna, galdu genuen, baina berriz kalean daukagu, Euskal Herrian daukagu, plazetan daukagu, eta bueno, albokari guztiak oraindik ez gara asko, baina guztiok batera indarra egiten ari gara, musika tresna albokak etorkizuna izateko. Eta hau bada bide bat, ez azkenean, belaunaldi berriek ere kontsumituko duten musikan ere txertatzea, ez? Eskixurena datorkigu burura, belaunaldi batekoei, ez, nahintzat, gaur egun ere horrelakoak eginda, jenderi pixkanaka ezaguna ere egin gozaiolako. Hori da, presente gotea. Ni hasi nintzen ere bai eskixurekin alboka entzuten, asko bezala, eta bai, ez proiektu hauekin bakarrik, eskixuren igual antxaputxu bat dauka albokarrok edo modukoa delako, baina beste esparruetan ere jotzea, ezta? Eta nik saiatzen naiz askotan proiektu ezberdinetan egotea, bai musika elektronikoekin edo bertsioak egiten, alboka presente egoteko, eta esaten duzuna, zuzenekoetan jotzen baduzu, azkenean gazteak entzungo dute eta etorkizuna izango dute, haiek ere izango dute bere buruan eta bere memorian albokaren soinua. Aipatu duzu hain gero azkenean ez duzuela bestian soilik geratu nahi, eta horren adibidea dokumentala ere osatu duzuela, ez? Pixka bat horren berri eta emanez, eta ikus-entzunekoari garrantzia ematen diozuenaren adibide ere bada, hortxe atzekaldean eta ikusten ari garen irudi horiek, ezta? Ze abesti bakoitza bai lotu duzue holako irudi bilduma batekin. Hori da, bai, alde batetik hori dokumentala, azkenean nahi genuen pixkatxo bat sarrera moduan, barkatu, abesti bakoitzak zeri buruz izango zen azaltzeko, testigantza txiki bazartzea. Doan eskatu nien parte hartzen duten pertsonei, esalitxo bat zeo zer esateko, eta azkenean sekulakoa bota zituzten, eta zen, aproitzetu inbar da, eta hortik atera da ideia. Eta gero irudiak, atera dugu Amaiurko Gaztelu Baltza komikitik, Navarraldeke argitaratu zuen iaz, eta hitz egin genuen haiekin, eta gustora, hiek ere ikusita, azken finean, mezua zabaltzeko beste modu bat ere izan daitekela, ez? Eta gainera osagarriak izan daitezkela, liburua dela, bestia dela, edo nabarako, ez? Era bat, bai, elkarlan bat bezala, ez? Naiz eta beraiek produktu atera zuten beraien ideiekin eta gu gurarekin, baina azkenean lortu dugu nolabait bateratzea eta zerbait, gustora geratu gara guztiok. Gustora eta entzuleak ere gustora, ja lehenengo feedbacka somatzen hasi zarete, jendeak lur barnea entzun da, ze erantzun eman dizuen, eta esan, da, ez genuen asko uste, baino, Bai, feedbacka egia esan oso motel hasi da proiektua, kostatzen naizagu garatzen, azkenen bakoitzak badugu gure agenda, gure bizitza, eta pauso txikiak ematen ari gara, baina izaten ari garen harrera oso ona da, eta orduan horrek ere animatzen gaitu aurrera egitera. Guk ere alaxe animatuko zaituztegu, eta behin eskatzen hasita, debalde den horrekin, esan dugu, trilogia dela, 3 entzuteko astirik ez digu emango, baina 2 behintzat bai, harta txirrinta piztuta utziko du, eta orduan eskatuko dizuet mesedez, bigarren ere jodezazuela, prestatzera zoazte, eta bitartean horixe esango dugu gure ikuslei, 3. entzun nahi duenak ere, sarean eta hortxe izango duela aukera, lur barnea izen horrekin gera zaitezte, eta esan dakoa, hartara osatuko duzue Amaiurko Gazteluaren trilogia. Ze bada oraindik ere zer ospatu, tarte honetan, saio honetan ere izan dugu hainbat ekimenen berri, Amaiurko udala ere horretan dabil, buru belarri, eta hauxe izan daiteke beste modu bat musikaren bidez. Lehen entzun dugu gure epika, eta orain entzungo dugun bigarren kantu hau berriz, defentsa. Zuekin, lur barnea. Nahi duzuenean, mutilak.
Etxaiaren burrumba, 1000, 2000, 3, 4, 5, ia 6000, dozenaka hidik, kainoietatik tiraka, gaztelua inguratu, eta aurki da erasoa. Arresietan gora, lehenengo saiakera, kainoikada kondoren, etengabe kolpekatzen, zuloa ginarren, sutsua da defentsa, erasoari aurre, egin zaio beste behin, leialtasuna ez da negoziatzen. Ta gaztelu galtzea garesti salduko da, zazpi egunez, Jakue Belatz Medrano, bigarren ezan maiur defendatzen. Sekula irabazia zen, horerik behinena, irabazi zuten nafar zintzo goiek. Miranda Konde Espainiarra zauritua izan da, harri batek kendu dio, irribarre arroa, erdiko kuboa, minatua izan da, defentsa eragotzia, gaztelua galdu da, leialtasuna ez da negoziatzen. Ta gaztelu galtzea garesti salduko da. Zazpi egunez, Jakue Belatz Medrano, bigarren ezan maiur defendatzen. Sekula irabazia zen, horerik behinena, irabazi zuten nafar zintzo goiek. Hortxe zenuten defentsa maiur trilogiaren bigarrena. Eskerrik asko, Lur Barnea, eskerrik asko, Aingeru Gorrotxategi eta Eneko Benito. Estimatuta. Eta adi jarraituko dugu guk, urrengo kontzertua noiz duten eta gure agendan horren berri emango dizuegu. Gaur hauek zuentzarako prestatu ditugun hitzorduak.
igual Mantzaren ez ez dira oso adiak Marketing kontuetan Berandu heldu ginen tala ere Gueti gaude jaure Beldur dira de bihurtutzeko Norbait gure esanean Jugando que le mezco la cau Bertxotan egin nahi giro feminista eta humoretsuan, horixe proposamena, biratik egin digutena, Bilboko biratik egin digutena, eta erantzunean gainera aipatu digute Oiana Bartrak lagunduko digula blokeoak eta gainditzen, eta hortarako ere eroso eta gustora sentitzen. Oiana, arratsaldeon. Zer modu zaude, lasai altzaude, ez dakit guk beti irudikatzen zaituztegu bertsolariak behin txapelketa bukatuta, denak alako balneario, spa, desestresatze zentru batean, ez dakit alakoren batean topatut ez zaitugun. Ez da gutxinik eta desestresatze gutxi bai. Izan ere, bueno, ez, Zurrunbilo hura behin bukatuta, esan behar nuen orain atsedenerako tarterik ere ez duzula, ze ezagutzen zaitugunok badakigu, zu bestelare 11 saltxatan ibiltze zale bazarela, eta oraingoan hortan sartu zara. Señora Bertso Eskola. Bai. Zein da asmoa? Bueno, horixe, senyore haientzako espazio bat sortzea, bertsotan ikasi nahi duen edozeinentzako lekua, espazio seguru bat sortzea, lasaitasunez eta giro honean bertsotan egiteko, ikusteko eta... Zuk aipatu duzu, senyorentzat, ze hasiera batean pentsatzeko alitzateke senyora bera nahiko despektiboa izan daitekela, edo bakarren bati senyora esaten diozunan, bakarren batzuk asarretura asarretzen dira, baina zuek ere ahalegin batean ari zarete termino hori ere zuen ganatzeko, ez? Nolabait ere senyora Bertso sariketa ere martxan jarritakoa da, eta oraingoan senyora Bertso Eskola. Lotxarik ez dela behar, norbera senyora bat dela onartzeko, ezta? Hori da, bai, nik senyorismoa aldarrikatzen dut guztiz, eta bai, senyora sariketatik hartutako izena da, eta beraiek baldu ziguten bide hori, ideia hori, eta hortik tiraka hartu dukere izena. Eta aldarrikatzen duzun senyorismo hori zer da, Oiana? Bueno, Maider Arregik esaten zuen, senyora sariketaren harira, senyora bat dela emakume indartsu bat, ez? Eta bueno, hori zen. Zu eta June Fernandez, adibidez, biak zabiltzate oraintxe buru, senyora Bertso Eskola honetan, biran, eta ez da kasualitate izango ere, biran izatea hortaz ere hitz egingo dugu, zenolako mugimendu interesantea dagoen biraren inguruan, baina aurkezpena eran egun izan zenuten, aste artean, nola joan zen aurkezpena? Oso ondo, nire bintzat espero baina asko zobeto, ez denekien 0-tik 100 zenbat pertsona gertuko ziren, eta, bueno, azkenean talde polita bildu ginen, eta hori egin da marabila bat, jendea gogotxu, eta, bueno, mindik aurrera jarri ditugu data batzuk, eta, bueno, azteko prest. Baina oraindik ere gaurko ikusita adibidez bakarren bat animatzen bada, izena emateko moduan, ez da? Bai, hori da, lehenengunan aurkezpena egin genuen, eta azte barru izango da lehenengo saioa, eta egon hor pertseko moduan da. Esan dugu ez da biran dela, mugimendu interesantea lortzen ari dela, 6 urte bete berri ditu ezagutzen ez duenarentzat, biran sortzen den giroa edo biran egiten duzuenaren berri nola kontatuko genioke? Bueno, biran gauza pila gertatzen dira, hori da. Horren dela gutxi, aztenen hasieran Lutxok beli zigune urrengo hilabeteko agenda, eta bildurgarria da, zentzurik onenean, zelako martxa, zelako dinamika, eta Bilbora torren edonor, eta asperduko handik pasatzen da. Beti ere giro euskaldunean, eta giro goxoan, hori lortzeko asmoa du, eta eskola honekin, Bertso Eskola honekin ere hori lortu nahi duzu, askotan lotxa ematen digula, bertsotan gustora egingo genuken, baina ez dakigunok, eta edozein tokira joan da berbada puroa emango digun horrekin, hor bai sentituko direla etxean bezala, ezta? Bai, hori asmoa, atzo ere asko, lehen egunat asko patzen zuten ez, lehenengo aldiz animatuko zela bertzetan, ordu arte ez zutelako topatu espazio bat ausartzeko modukoa izango zena, egintzako lasaiaro oso izango zena, eta hori da asmoa bai. Aurrerantzean badakite, non izango duten topaleku hori. Beraz, senyora Bartra eskertuta, estimatuta, eta segi hortan, segi senyorismoaren alde lanean, segi bertsoen bidez gu gozarazten, eta segi guzti horiek ere goxo sentiarazten. Eskertako. Ondo segi. Bai.
Herria korrika. Esan dizuet, korrika edo lasai edo, baina izatuzte gurekin eta nora egin behar dugun Donostira. Zergatik? Gure dakizuelako guk baliatzen dugula gure kale izendegia gure historiaren hainbat bitxikeri eta berri ezagutzeko. Eta gaur lanbide bat ezagutzeko balioko diguta. Ez goaz gainera erdigunera. Ez tarteka ere gustatzen zaigu auzoak ere balioan jartzea. Beraz gaur Loiolara joango gara. Urumea ibai bazterrean dagoen plaza batera. Eta ez da kasualitatea izango Urumea bazterrean egotea, ze garai batean bertara arropa garbitzera joaten ziren, ez eurena bakarrik, baita aberatsen arropa garbitzea ere joaten ziren latxeriak eta haien berri jakina izan dugu. Latxari plazan gaude, Loiola auzoan, Donostia ez da bakarrik erdialdea, Kontxa, Donostia hiria, eratzen dituzte beste auzo batzuk ere, hau da bat, Loiola. Loiola duela 20 urte inguru garatu izan, eraiki zituzten etxe berri batzuk, eta sortu izan plazatxo hau. Bere garaian, garai hartan erabaki genuen Latxari plaza jartzea, zeatik ona etortzen ziren emakumeak erropa garbitzera. Beraien erropak noski, eta baita ere Donostiako dirudun familiaen erropak ona ekartzen zituzten, garbitzen zuten, eta buelta. Eta gero baita ere erabaki genuen izen hori jartzea, zeatik Donostiako kaletegian, beste hirietan moduan suposatzen dut, desoreka handia dago gizonen eta emakumeen izenen artean. Orduan, estrategia moduan, erabaki genuen sartzea emakumeen izen gehiago eta baita ere lanbideak. Eta hortan jarraitzen dugu, desoreka hori ahalik eta aldugun neurrian, orekatzen pixkat. Latxarien eskuek lanaz, beharraz, arduraz eta kemenez guztiak daude. Ez dira, inola ere esan nahirik gabeko eskuak. Latxariak da, engendun dokumental bat, azkanien azaleratuteko apurtzu bet, emakumien lana, emakumien hogi bidie, 13 emakume aukeratu genduzan, edo eurek etorri ziren gehien bat, eta egin genduna zen dokumental, erreportaje antzeko bat Latxarieri buruz. Egin duguna izan da, aztarna bat sortu, ze azkenean eurek joango dira, baina hau geldituko da. Euren etxeetako erropa garbitzen zuten, orduan ez zuten diru ateratzen. Beste batzuk dirutxoa ataten zuten horrekin. Adibidez, Zeberetzen bai kontatzen dute, nola haiek esnea eramaten zuten Bilbora, baina gero aprobatzen zuten eta dirua zeukan jendearen arropak hartzen zituzten eta horrekin dirutxoa ateraten zuten. Baina toki horiek lan gogorra egiteko tokia zirela, baina aldi berean baita ere emakumeentzako bilgune tokiak bihurtu zirela denborarekin. Hori kontatu dizue baita? Bai, orain espazio publikoak mistoak direla, baina ulertu behar dugu antzinan agian emakumeen espazioa publiko bezala ez zegoela, ze emakumeen errepresentazioa etxeetan zegoen. Orduan egia da, Latxariak espazio publikoa Latxarrietan zutela, eta hor bai emakumeen espazio hutsa zen. Asko kontatzen digute zelan han ez ziren gizonik egoten. Orduan, hori ere bai badala emakume kolektiboaren gune bat. Eta egia da asko laguntzen ziela euren artean, Eta orduan bai sortzen zela hor, ez dakit, emakumeen indar antzeko bat, Hain hurbiletik bizi izan dugula, gero azkenean nik ere galdetu izan dudala etxean, Jo, eta amuma, zuke zelan garbitu dozu edo bermion zelan eitzen zan. Orduan, nik uste dut erreflexio horrekaz, zure familian edo zure atzean egon diren emakumeak ere kontutan hartzen duzula edo dituzula, eta hori ez dakit, oso polita da, eta nik uste dut denak egin beharko gendukela batzuetan ikusmira horrek atzerantz, Horixe baietz, polita da eta batzutan egin beharko genuke atzera, eta guk ere orain gonbidapen horixe, Donostitik Eibarrera goaz, ez oso urruti, baina oraindik ere atzera begiratzeko
intentzioarekin historian atzera duela 40 urte euskararen aldeko kanpaina batean bertako udalak bando bat atera zuelako, esanguratsua izan zen oso eta batez ere bandoaren azken esaldia, ezta? Euskeraz eta kito. 40 urte bete dira eta oraindik ere baliagarritasuna izango duelakoan, baina noski garai berrietara ere moldatu behar delakoan, itxura eta eduki berriz, baina asmo eta filosofia berdinez beste bando berri bat atera dute Eibarren. Duela 40 urte, Eibarrek gaur baino 10.000 biztanle gehiago zituen, 37.000. Aurreko hamarkadetan sekulako hazkundea bizi ondoren, industriak beherakada handia izan zuen, eta denean igarri zen hori. Euskararen egoera ere, etzen ona. Atzerakada ikusita, Eibarko udalak bando hau atera zuen. De parte del señor alcalde de esta Villarmera... Gaztelaniaz letra txikiz hasi, pizkanaka letra handitu, eta euskeraz bukatzen zen testua. Euskal Herri guztian famatua egin zen aldarrikapen batekin. Euskaraz eta kito. Eibartarrek berriz ere harriturik utzi gaituzte Euskaldun guztioi. Euskal Telebistak egindako lehen grabazioetako batean, horrela azaldu zuen ekimena Mikel Larrañaga orduko alkateak. Da nahi genduen impacto bezala gauza bat, aldaba bezala. Gentian buruan jotia gauza batekin dago izan da gure bando. Flash bezala gentiari izanaz, benetan euskeraz dakiuno bentsat, euskeraz itxia, besterik ez da izan. Da pentsatzen de benetan impacto gauzia izan dela. Eta gure helburua zen, Eibartarren buru barrura lego, banaka bakoitzari buru barruan mesua sartzen. Euskeria erabilin behar dela. Euskararen aldeko sentsibilizazio kanpaina baten parte izan zen bandoa, eta euskal hiztunei zuzendua zegoen, euskara erabiltzezaten. Bandoa gauza originala, idea originala dela ezin duka daiteke. Orduan pentsatu genuen, lehenengo puntu, euskaldun zaharrei bururatzea edo helburatzea zerau, kanpaina hau, eta bestalde, zentzu berri bat ematea, edo bintzat forma berri batzuk ematea. Jendeai atentzioa ditu dio, zan da nahiko xokarria zentuaz. Baina, bueno, dena dela sensibilizazio kanpaina hori baino askoz gehiago da, ez da hortan funtsatzen. Euskaraz eta kito bandoaren 40. urte hurrenean, beste bando bat ateratu Eibarko udalak, Euskara Eibartar guztiona izenekoa. Gaur egun Eibarren hitz egiten diren 70 hizkuntzen artean, 35 agertzen dira bando berrian. Jakinaraztea euren hizkuntza da baita guria, hemen jaio garenak eta hemengoak garenak, baina beste herrietatik etorri direnak bebai, euren hizkuntza da eta horregatik hori nahi dugu bando honekin aldarrikatzea. Asko aldatu da Eibar 40 urtean, baina euskararen aldeko aldarrikapena berdina da. Eta aldarrikapenak segi beharko duela, ezta, ze euskararen normalizazioan aurreratuko zen, alegia, baina oraindik ere aurreratzeko asko dago eta egiteke asko, eta lan horretan inondik inora euskeraz ari garen komunikabideok ere garrantzi handia izango dugula eta ekimeneko buru, koordinatzaile Igor Astibia ekarri dugu. Arratsalde on, Igor. Arratsaldeon. Zenbateko lan oraindik ere egiteke, ezta, eta zeinen garrantzitsuak euskerazko komunikabideak hain zuzen ere helburu hortan. Bai, hala da ez, lan ongi esan duzu bezala, lan handia egin da, eta euskarazko edabide sare garrantzitsua dugu, baina oraindik ere bada lana. Bada lana, eta uste dut gainera ondo dagoela balorean jartzea egin izan den lan hori, egiten den lan hori, ze inoiz euskal komunikabideak eta ospakizuna biak uztartu beharko genituzke, baina aspaldian eta tamalez mantra moduko bat bada euskal komunikabideetaz ari garenean askotan diruaz aritu behar izaten dugula, ez? Ematen duela, iaia apaiz gixan, Igor, zu ere eskean etorri behar izaten duzula, baina oraindik ere hola ezinbestekoa delako hori. Bai, zoritxarrez hori horrela da oraindik ere, ez? Egia da, hori pauso garrantzitsuak eman direla, erakundeen laguntzaren aldetik, baina oraindik ere, uste dugu, oraindik pauso berriak eta esanguratsuak eman behar direla. Izan ere 2019 urtean, ez? Eta guztiok ere alaxi ospatu genuen, nola aspaldiko partez eta urte askotako negoziazioen ostean, sektorearen eta jaurlaritzaren artean alako akordio bat ere izenpetu zela, diru laguntza hoien banaketarako, ez? Batetik irizpideak eta finkatzeko, moduak eta finkatzeko ere bai, ez? Lehen izaten zelako urtean, eta horrek ez egonkortasun handiak hartzen zuen sektorean, lortu
lortu zen epe luzeagorako diru laguntzak izatea, eta hor baldintza batzuk ere finkatu ziren. Baina oraingoan ekimenetik ere salatzen duzuena da, orduan finkatutako irizpide hoien arabera, orduan bermatu nahi zen 100%koa, gaur egun lortzea zaila dela, besteak beste, bizi baldintzak ere aldatu direlako, eta gauzak ere garestitu direlako nabarmen. Hori da, bere garaian, ongi esan duzun bezala, urte askotako elkarrizketen ondoren, lortu zen nolaiteko akordio bat, egonkortasun hori helburu, ez? Hamarkadetan zehar euskarazko komunikabidek egin duten lan hori, nolait egonkortze aldera eta egitasmoak egonkortze aldera, nolait irizpideak aldatu ziren eta fokoa jarri zen ekoizpenean, ez? Nolait gutxieneko ekoizpen bat bermatuz, erakundetatik estaldura maila bat edo bermatzen zen. Ordura arte irismena zen kontutan hartzen zena, eta hor badakigu euskarazko komunikabideok zigortuta ateratzen zirela, ez nola baitere? Hori da, ezin da konparatu erdel edabide baten unibertsoa eta euskal edabide batena, ez? Orduan hor, beti irismenaren irizpide horrekin, ongi esan duzun bezala, kaltetuta ateratzen ginen. Hori albo batera utzi zen eta nolait kostu estandarretan oinarritutako sistema bat adostu zen, ez? Eta 3 urtetarako laguntzekin, ez? Horrek nolait egonkortasun hori bermatzeko. Batzen ekitelako nolabait ere, ondorengo 3 urtetan ze diru izango zenuten, eta horrek ere aurreikuspen batzuk egiteko aukera eta ematen duelako, ez? Karo, hori gakoa da, holako herri ekimeneko edabidentzat jakitea nolait ondorengo 3 urtetan ze diru sarrera aukiko duzun erakunde publikoetatik, zuk aparte eukiditzak ez dunetaz gain, oso garrantzitsua zen, ez? Hori zen helburu nagusietako bat. Horretaz gain eskatzen zena zen aurreko urtetako diru poltsa edo kopuru hori era esanguratsuan handitzea. Eta hor ere egon zen handitze bat, beti ere 135ko estaldura hori helburu. Etzen iritsi 2019an, eta orain 2022-2024ko zeran ere oraindik ez gara iritsi, eta horri gehitu zaio ere, azken aldian hainbat elementuk, komunikazio mundurako ezinbestekoak diren, papera, argindarra, erregaiak, sekulako hori da. Egia da, 105ko azkundea izan duela, poltsak, 22-24 tarte honetarako, baina, 105 hori gelditu da oso beharretatik urrun. Bai, eta hor ikusten da, eta horregatik zuek ere balorean jarri duzue, atera duzuen ohar horretan, ez? Esan dugun bezala, normalizaziorako ezinbestekoa zaretela, ez? Eta gero, aipatu behar dela ere, proiektu berri bat edo abian jarri nahi bada, eta hori berez bada albiste ona, hor dirua beharko dela. Baina eraberean, zaku hori beti berdina izatearekin, proiektu gehiago dagoenean, ia autokanibalismo moduko bat dagoela, ez? Azkenean? Bai, 2019ko sistema berri honen beste helburu nagusietakoa zen nolait euskarazko hedabideen arteko lehia hori gainditzea, ez? Azkenean, agento zen ez, biziraupen estrategia horretatik eta beti, ez, zenbat emango didaten hori zalantzan, ez? Hori nolabait 2019an gainditu zen nolait polsa, esan bezala, era esanguratsuan handitu zelako, baina hori ez da gertatu azken deialdian, ez? Orduan berriro ere, gertatu dena da, egitasmo batzuek beren ekoizpena bikoiztu edo hirukoiztu egin dutela, egitasmo berri batzuk ere sartu direla, eta horrek eragin du, nolait, polsa mugatua denean, birbanak eta berri bat egin beharra, eta bakoitzarentzat toki gero eta txikiagoa geratzen dela, zaku berdinean gero eta gehiago egon da, ez? Hori da, eta ustez gehiago jaso beharko luketen batzuk gutxiago jaso dute, ez? Orduan, erregaiak, papera, gazestituzua eta dirulaguntza publikoak kasu batzuetan gutxitu da, ez? Orduan horrek sortze ditu egoera zailak, eta are gehiago, pixkat, komunikazioaren mundua bizitzen ari den testuinguru berri eta oso eraldagarria den honetan, ez? Konturatu garen erako gaurkoa, biharko zarkituta geratu zaigu, ez? Teknologian zer esanik ez, sekulako irautza egon da, eta haundiek ere, ez? David eta Bolietekin aipatu du hasieran, Davidek tresnari guzti horiek eta abantaila guzti horiek dituen bitartean, txikiak ere ala behar ditu, arekin lehian ibili behar badu, ez? Hori da beste puntu garrantzitsu bat, ez? Ez dugu ezer egiten ari ganari eustearekin, ez da nahikoa. Eta hor, euskarazko komunikabideak kostiente dira eta ari dira, ez? Nolait eraldaketa prozesu horretan eta ari dira berein eskaintza hobetzen eta berritzen, ez? Horrek eskatzen ditu baliabideak ere bai. Orduan, 2019ko sistema nolait kalkulu hori egiteko erabili ziren datuak, 2018-2019koak, jada zarkituak gelditu dira eta edabidean nolait egitura bera ere eraldaketa bizian dago. Orduan, beharko genuke beste buelta eman sistema horri, aitortuta, aurrera pauso bat izan zela bere momentuan, baina orain
tokatzen dela, pixkat beste buelta bat ematea. Justu antzekoa geratu dela, ez? Diotzu ezuek. Zekaro, orain egingo dut beste alderen, edo abokatu gisa, eta bakarren batek esango du bai, hauek diru eske etortzen zaizkit, beste hauek ere bai, eta zakuak ez du denerako ematen, ez? Eta orduan, hor bai egoten dela beti olako itzal bat edo, ez? Nola esateko, bueno, etxe barrua ere konpondu ezazue, ze behar bada, karo, panatzeko asko baldin bazarete, igual ez dute hain beste behar. Eta, karo, hori bai dela ez da bai da benetan labainkorra. Hor beti egon da, ez, hor egia da, bari ez, euskarazko komunikabideak sortu dira, ez, behintzat tokiko asko eta euskararen aldeko elkartetatik, eta hor, egon da eskualde mailako dinamika bat, eta aberastasun hori, uste dut, euskarak behar zuela eta behar duela, eta nolait mantendu behar dela, ez. Hor beste kontua da, hor sortu daitezken elkarlanak eta bateratzeak, eta hori ja, izango dira, eskualde mailako edo edabide desberdinen arteko, elkarrizketa eta prozesuen ondorio, ez? Bai, ze ekimen ezagutzen ez duenari esango diogu, bertan daudela herri ekimenez sortutako komunikabideak, alegia nola izateko gu, publikoak ez garen gainerakoak, eta hor badaudela herriz-herri sortzen diren hainbat komunikabidez gain, guztiok ezagutzen ditugun komunikabide espezializatuak, eluiar bat esaterako, guztiz ezagunak zaizkigun berria, argia, eta alakoak, eta agerkari digitalak ere bai tartean, ez? Hori da. Hori dela olako eskintza zabal bat, eta uste dut hori arro egoteko moduka ere badela, ez? Olako abaniko zabal hori ikusita. Hori da, ez? Pixkat, Euskararen aldeko mugimenduak lortu du olako zera sare anitz bat, ez? Baditu, ongi esan duzu bezala, papera, aldizkariak, telebistak, irratiak, tokikoak, espezializatuak, alde hortatik, badago nolabait eskaintza zabal bat, ez? Baina horri eutxi inbartzaio, eta hobetu behar dugu, eta nolabait lehiatu behar dugu, hori ez, gertatzen ari diren eraldaketa horiekin guztiekin, eta erdale Dabideen nolaiteko nagusitasun horrekin, ez? Ze orain egokituko zaizue berriz ere negoziazioetan hastea, pentsatzen du negoziazio horiek ere ez direla eteten, ez? Hor dabiltzala, lehen aipatu dugu, urte luzetakoa izan dela, hor segiko duzuela, baina karo, hau bada 2024 eraino, ez? Zirik dagoen akordioa, eta gero berriz ere, beste 3 urtekorako ere horra adostu beharko dira izpidak, eta horretik orain zuek mai gainean zuen proposamena jartzen duzuen hola baitez. Hori da, guk 2019-erako indako aurrelan horren ondorioz, erakunde, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako erakunde nagusiekin mai bat sortu zen, edabideen maila deitzen dioguna, eta Jaurlaritzaz gain eta 3 aldundiez gain edabideetako ordezkaria daude, ekimenen bidez. Eta hor, esan dut, komunikazioa iraunkorra da, eta bilerak ere maiztasun batekin egite ditugu, eta hor komunikazioa egon badago, eta gai hauetaz hitz egiten dugu. Kontua da hori, piskatzuk esan duzuna, ez? Bestelako eskaerak eta aurrekontua ere mugatua dela, eta hor lehentasunak eta daude. Guk esaten duguna da, Euskararen normalizaziorako, ez? Euskarazko erabideek estrategikoa diren heinean, eta ezinbestekoa diren heinean, hor berein agendan lehentasun bat euki beharko lukela, ez? Lehen nabardura egin duzu azpimarratu dut, ongi azpimarratuta gainera, ari garela Euskal Autonomia Erkidegoaz, ze Nafarroan, eta hortaz biok ere badakik zerbait ez, Nafarro izan da, lehen kontua hemen larria bada, Nafarroan askoz larriagoa izan da urte askotan, eta nire gobernu aldaketarekin eta hor behintzat ere somatu da, ez da? Zentxo bat, asperentxo bat, edo arnaz pixka bat gehiago hartzeko moduan bagaudela, ez, Nafarroan? Nafarroanko gobernuaren ordezkaritza eta euskarabidearekin eta harremanak ditugu ere bai. Eta hor, ari dira, nolabait Araba Bizkaia eta Gipuzkoan indako prozesuaren antzeko bat egin nahian, nolabait foko aldatuz, ez? Irismenetik, pixkat ekoizpenera, ez? Nolabait euskarazko komunikabide batek bere egunerokoa sortzeko eta albidetzeko behar dituen baliabide horiek nolabait bermatzeko, ez? Eta horra, hasi gara, elkarrizketetan, eta helburua hori litzake, ez? Sistema horren antzekoa, antzekoa ez, hobea. Honi ere esan bezala, utxune batzuk ikusten dizkiogu, ez? Orduan, izango litzateke... Aukera bada hori konpontzeko, nondik gatu zen jakinda, ez? Nafarroren kasuan nondik gatu zen jakinda, ez da aurrera bide makala izango. Hori esan dezagun testu inguru orokorrari begira, eta baina gero ezinaztuko dugu, azkeneko urte hauetan, egoera zaila izan dela, COVID-a dela eta hainbat sektoretan, baita noski zuenean ere, eta horretarako edo hori konpontzeko neurri batean behintzat, Eusko Jaurlaritzak diru laguntza berezi batzuk onartu zituen, iaz izan zen lehena, deialdirik gabe eta arrapalada batean alaxe luzatu zirelako, orduan ere banaketarekin oso konforme ez, bigarrengoan, oraingoan, baldintzak eta zehaztuta baina oraingoan ere ez zaudetela konforme. Ongi esan duzu bezala ez, azkenean
edabideen mundua eraldaketa bizian dago, eta pandemiaren ondorioek zuzenean eragin diote mundu horri guztiari, ez? Eta hor, alde hortatik, erakundeen babesa, bestelako sektoretara egiten den bezala, beharrezkoa da, ez? Kontua da gero babes hori nola egiten den, ez? Eta pixkat non jartzen diren lehentasunak, eta ez? Bai, ze grafikoan hementxe ikusten ari gara, ezta? Esango dugu 6 milioi euro direla Eusko Jaurlaritzak helburu horretarako banatu dituela, eta hizkuntzaren araberako banaketa bat egingo bagenu, gaztelania aritzen direnek 5 milioi terdi, ez? Eskuratzen dituzte, eta 1,5 milioi euskerazkoek. Hori da. Egia da, 2021ko deialdian, 2 euskarazko edabide soilik lagundu zirela, Berria eta Bizkaia Irratia, eta horre egunekoak antzekoak ziren, eguneko 90-tik gora erdale edabidek eraman zuten. Egia da, 2022ko deialdian, nolabait, deialdi bidez egin dela, ez dela egin diru laguntza zuzen bidez, irizpi batzu jarri dira, ez? Hartzaileko purua, langileko purua eta horrelakoak, nolabait objektibatu nahi izan da, baina oraindik ere, euskarazko hainbat edabide kanpo utzi dira, ez? Eta hori da pixkat ulertzen ez duguna, ez? Argia, Aiaraldea, ez? Alea, Sustatu eta alakoak kanpoak. Tokiko asko, eta gero espezializatuak ere bai, ez? Hor paradoxa bat gertatzen da, ez? Elluiar bezalako edabide batek sekulako lan egin du, ez? Informatzen eta COVID-aren inguruko zerak eta, baina ezin izan du laguntzetara aurkeztu, ez? Ez delako eguneroko edabide edo konsideratzen. Baina beste eguneroko edabide batzuk Elluiarretik edan dute, ez? Hori, bai, guk ere esate baterako, eta hori ere aitortu behar diegu. Gertatu dira olakoak, ez? Bai, eta hor, bai, alderaketa eginda, ez? Aurrekoan eta oraingoan jasotzen denarekin ikusten da azkundea, gaztelaniaz aritzen direnen kasuan handiagoa izan dela, ez? Berria batek 2.000 euro gora egin duen bezala, korreo taldekoak biak batuta, ia 300.000 euro gora, ez da? Gero, ez gara xeetasunetan sartuko, baina hor, holako bitxikeriak badaude, ez? Milioi bat gehiago dago, egia da euskarazko edabide gehiago sartu direla, baina gehienak oraindik kanpo daudela, baina gero, banaketa horretan berriro ere, irismena edo audientzia, ardaz hartzen denean, berriro ere euskarazkoak kaltetuta ateratzen direla, ez? Azkenean ezin delako konparatu erdal edabideen audientzia potentziala eta euskal edabidena, euskarazko edabidena, ez? Zaku berean sartzen gaituzte eta hor galtzaile ateratzen gara. Hor zuek proposatuko zenuketena da, aldagai hori kontutan hartzea, ezta? Izatea proportzio edo herritarren kopuru orokorrean baino, norberak zenbaten ganaino heltzeko gaitasuna duen horren araberako proportzioan. Gutxienik hori, ez? Gero, igual, sargintezke bestelako elementu batzuetan, baina gutxienez hori, ez? Azkenean, euskarazko edabideen unibertsoa beste bat delako. Eta hor, daude eskualde batzuk non irismen oso handiko zerak dauden, ez? Euskarazko edabideak. Baina agian ezin dute sartu, ekiz arrazoigatik, ez? Hori hobetu behar da, eta irutzen zaigu hor badagola zer hobetu. Hor ikusi beharko da, ez? COVID laguntza hauek oraindik ere biderik baute duten, ez? Datorren urtean eta berriz izango ote diren edo. Bestea bai, aipatu bezala marko orokorreko laguntza horiek bai direla orain pixka bat negoziatzen hasi beharrekoak, ikusita urrungo urteko aurrekontuetan eta ere kontutan hartu beharko direla, ez? Hori da gu jarraituko dugu pixkat mai horretan eta eragiten eta gure eskaerak mai gainean jartzen, helbura hori dalako, ez? Azkenean euskarazko edabideen egonkortasuna bermatzea. Ez dugu ahaztu behar, ero badagola beste hildo oso bat, ez? Berrikuntzarena, ez? Ezin dugu bertan goxo geratu, ezin dugu egiten ari garenarekin konformatu, ez? Berritzen jarraitu behar dugu, hartzaile gehiagoren ganara iritsi nahi badugu, bestelako eskaintzak eta hobetzen jarraitu behar dugu, horre guztiak, baliabideak eskatzen ditu, eta horre ere beharko genuke bultzada bat, ez? Gero guztiok gustora hartzen ditugula, egiten direnak, ez? Eta guztiok arro esaten dugula gaina, begira, ze eskaintza zabala daukagun, zer nolako produktuak dauzkagun, baina gero hori, nolabait ere igerri behar dela, ez? Hori aldarrikatzen duzu. Funtseskoak, euskarazko komunikazio funtseskoak diren einean, nolabait sare hori zaindu eta babestu eta lagundu egin behar da, ez? Bestelako sektoreak bezala, ez dugu eskatzen ere zera berizirik, ez? Autogintza sektoreak, nolabait, ez, orain birmoldaketa sakon bat bizi behar duela, ez? Dioten honetan edo dagoen horretan eta laguntzak behar dituztela, eta,
gure bezalako sektore batek ere baritu. Orokorrean komunikazioarenak eta bereziki euskarazko komunikazioarenak, ez? Ba, ez esan dugu digitalizazioaren eta alako trena, bueno, esaten genuen lehen digitalizazioaren trenera ego behar genuela. Dagoeneko bagaude, ez? Eta ja digitalizazio ere akaso zaharkituta geratu den kontzeptu bat izango da, orain ja pixkanaka badakigu, ez? Datu kazetaritza eta alakoak eta ere horiek ere ezinbestekoak direla. Aurrean dauden beste mamu handi horiek izan badituztelako eta txikiek ere beharko dituztelako haiekin lehian aritu behar badute, ez? Eta orduan Bai, hori da, hor joera orokor batzuk sumatzen dira, ez? Azkenean, sakelekoaren nagusitasuna, ez? Pantalla hori eta pixkat edukiakorra egokitu beharra, ez? Plataformizazioa edo plataforma desberdinen eskaintza, hor euskarazko komunikabideok hor ere egon behar dugu, eta horretarako baliabidea behar dira, nolabait hori da bizkate eskatzen duguna, ez? Eta negoziatzen jarretzeko prest daudetela bintzat, ez? Albadala, mai horretatik aterako delako, ze elkarren kontraritu baino, elkarrekin errexago izango delako bide hau egiteaz. Bai, esan bezala mai hori iraunkorra da, hor gaude, eta bi hilean behin esertzen gara hitz egiten dugu, nolabait agenda bat adosten dugu, saiatzen gara posturak hurbiltzen eta elkarrekin bidea egiten. Esan bezala hurrengoan Igor, diru eskean baino, etortzen ote garen, oparitzeko horik ere ez dugu izango, ez du esan bezala, oparitzeko ere ez daukagu, inork argi dago, baina, behintzat bai, gure helburu horiek gauzatzeko, ez esan gabe doa, herri ekimeneko komunikabide hauetan, jende asko ere bolondre zibilitakoa, baldintzak askarretan, eta uste dut guzti horrek ere nolabaiteko aitortza ere behar duela, ez inoiz, urteetako ibilbide hori nola egin izan den ikusita, ez noski aparretan, baina bai bintzat baldintza duinetan aritu alizateko, ez. Azkenan hori da, helburua, egonkortasuna hitz egiten dugunean, hori da hitz egiten duguna, ez? Egitasmoek behar dute egonkortasun hori, behar dute beraien langileen baldintzak eta hobetzea, beraien laguntzaile eta nolait bolondres horien zera nolait laguntzea, eta hori pixkat egonkortzea, nolait etorkizun hori bermatu alizateko, bestela biziraupen ekonomian erabat ezin da iraun. Ezin da iraun. Eta iraun dezatela, guztion onerako izango da. Eskerrik asko Igor eta eutxi horri. Eta gure ikuslei berriz hori izango diegu. Bihar ere hementxe izango dela gu, okerrik ez bada. Beraz, ordura arte txintxo ibili. Ongi izan.